Inkarnate.com tresna bikaina da guk nahi ditugun mapak sortu ahal izateko. Irudimenarekin gauza zoragarriak egin daitezke. Web horri honetan daukazute, esteka hau da, inkarnate.com, eta alta eman ahal izateko sign up egin behar da, emaila sartu behar da, eta gero pasaitza konfirmatu, oso simplea da. Nik kontua sortuta dut, beraz, automatikoki logeatu egingo naiz, sartu egingo naiz. Horretarako, nire emaila sartuko dut, eta pasaitza. Vale. Behin barruan nagonean, hau ateratzen zait, eta My Maps ematen diot, hementxe. My Maps. Eta hemen, nik hemen daukat probatu duten mapa bat, hemen agertuko zaizkit sortzen ditudan mapa guztiak. Hemen jakin behar duguna da, create, ematen badiogu, daudela bi lizentzia bat pro, guk hau ez dugu erabiliko, eta ez klikatu hemen, ze ordaindu egin beharko da, eta ez dugu erabiliko. Eta gero estandarra, guk hau erabiliko dugu, bai? Ematen diogu eta automatikoki hau generatzen digu. Ikusten duzuenez, atzeko planoa ura da, edo, uraren antzekoa, bai? Ezkerrean menu hau dago, eta goialdean hauxe, bai? Lehendabizikoa, eta joan gaitezke mugitzen alde batetik bestera. Lehendabizikoa da pala, da ura edo lurra sortzeko. Kasu honetan, nik nahi balin badut, lurra gehiago jarri, horrela jartzen dut, eta lurra sortzen dit. Ados? Lurra sortzen dit. Nahi balin badut, ura jarri, horrela egin dezaket. Eta gero gainera, punteroaren tamainare aldatu egin daiteke. Ados? Askoz ere zabalagoa egin da. Oso ondo. Jarraituz, hemen daukagu atzeko planoa aldatzeko aukera. Kasu honetan, nik hone ematen barin badiot, agian hau aukeratu dezaket, eta horrela egin da, hementxe, jo naiteke pixka bat kolore aldatzen. Demagun nahi dugula elurrez betetako toki bat egin? Elurrez bete dezakegu. Horrelaxe. Ikusten duzuenez, pixka bat tonu aldatu daiteke, haure bai aldatzen badugu, aukera ezberdina daude, txuri kapa ezberdinak jarri ditzakegu, edo nahi dugun kolorea, honekin, pintzelarekin. Honi ematen balin badiot, hemen agertuko dira struktura ezberdinak. Esan bezala, gure kontu estandarra da, ez dugu ordaintzen, bale? Eta orduan, nahiko gatua da. Adibidez, hori balin badugu torre bat jartzea, eta dorrea jartzen dugu, eta automatikoki barkatu, dorre pila bat jartzen dizkigu. Nahi balin badugu pila bat jartzea bata bestean atzetik, begira. Hortxe, asko jartzen dizkigu. Hauek noski, hauen tamaina, mugitu egin daiteke, eta handitu egin daiteke horrela, honi eman da. Txikiagoa edo erraldoiagoa. Nik hau hemen jarriko dut. Eta gero, demagun nahi dugula hau aukeratu, ze bestela horrela egiten badugu, klik egiten badugu, jarraituko du irudia jartzen. Selecti ematen diogu, hau aukeratuan ja, borratu egin dezakegu. Ados, honi eman da, edo bestela supri eman da, ikusiko duzu hemen, delete, edo bestela supr. Ados, teklari eman diezaiokegu. Eta horrela, horrela galitzen da. Esan bezala, aukera ezberdina daude, nik adibidez jarriko dut zubitxo bat, hemendik ona. Eta nola ez den eristen, handitu ingo dut pixka bat, eta horrela jarriko dut. Ikusten duzuenez. Oso ondo. Hauek nahi gabe jarri ditut, eta beraz, aukeratu, klik, eta suprimiri emango diot. Demagun, bi elementu ditu dela. Bi elementu ditut. Kasu honetan, jarriko dut dorre hau, eta jarriko dut ere bai, ez dakit. Hauxe. Horrela. Bi elementu hauek, ikusten duzuenez, bata bestearen atzean jartzen dira, orduan nahi dugun elementua aurrera edo atzerara emango dugu, adibidez, nahi balin badut, dorrea izatea aurrean dagoena, honi ematen diot, eta push to front,
eta aurrera ekartzen du. Ikusi duzu, ezta? Nahi bali madut ordea hau izatea, push to front. Eta horxe jartzen dit aurrean. Kontu zibili zen nahiko nekagarria da, horrela gaudenean, kokatu ez, agian bat aukeratu nahi dugu, eta berriz ere irudia jartzen dit. Orduan horretarako selekti eman eta mugitu. Aukera gehiago, adibidez, mendiak jartzeko, hemen hau irikitzen baduzue, zuhaitzak daude, menditxoa jartzeko, bazen zuhaitza jartzea, banaka jarri ezaket edo bestela mantenduta, sortzen dit, klik mantenduta sortzen dit, sekulako baso bat, oso polita dena. Jarraituz, esan bezala eta hauen tamaina ere txikitu egin daiteke edo handitu. Eta aurrekoaren berdina aukertzen dugu, eta honekin nahi duguna egiten dugu. Giratu edo nahi duguna. Letrak jartzeko ere aukera badago. Nik klik hemen egiten badut, letra mota erabili dizaket edo aukeratu dizaket barkatu, eta tamaina. Jarriko dut kaixo. Eta hemen ikusten duzue, ze tamaina duen letra honek. Aldatu dezaket, letra mota. Imaginatu nahi duzuela horrelako tablero bat egin. Tablero bat. Honi eman da, ikusiko duzue dazkazute bi aukera, edo karratuak edo hexagonak egiten. Karratu ematen diot. Horrela atzetik ezer ikusiko. Nik horrela egiten badut ordea, ikusiko duzue nola, atzea aldea, hementxe, hasten diren, laukitxoak ateratzen. Koloreare aldatu dezakegu, eta laukitxo hauek gorri jarri. Eta laukitxoen gelasken aldeen lodiera ere aldatu dezakegu, ikusten duzuen bezala. Kasu honetan nik ez dut inolako laukitxo hori jarri nahi. Nik hexagonak jarri nahi ditut eta gainera iz. Mapa askoz ere politagoa gelditzen da noski inolako hexagon hori gabe. Gero, hau ez dugu ikusiko, honen aukera da zoom egiteko. Hau da, norbait oso detallista balima da, begira, hemen justu zuhaitza hona eta aurretik, maldatu dezakezute. Eta gero zooma ere, kendu egin daiteke. Eta azkenik bukatzeko, hemen dituzue, teklatuarekin azkar egin daitezkeen komandoak, adibidez, ari ematen balima diot, aldatu egiten da, aukeratu egiten da, aukeratzeko modua, suprimir hemendikan egongo da, horrekin ezabatu egiten ditugu irudi ezberdinak, eta bar. Eta gero bukatzeko ja, hori kenduta, honi eman da, settings, jarri dezakegu gure maparen izenburua, haupa magale, jarriko diot, eta deskribapen txiki bat. Eta noski hau, gorde egin dezakegu. Gordetzen denbora pixka bat ematen du, gorde du, eta azkenik hemen ez da ikusten, baina beran, BBB-an dago irudia deskargatzeko aukera. Hortxe. Eta, irudi hori gero erabili nahi baduzue, ederki, oso ondo. Goazen hasierako menura, eta ikusiko dugu nola, hemen daukaten, bigarren menua, eta hemen klik egin ezkero, ezabatu dezaket, kopiatu dezaket, edo berriz ere, editatu egin dezaket. Tresna bikaina da beraz. Goazen ikustera, ze adibide jendeak zer egin duen, ezta? Begiratu zen mapa politak, egin dituen jendeak, ibai bat, gaztelu bat, hori oso polita da, sekulako gaztelu bat, eta hauxe ere bai, polita. Beraz, zuen irudimena lantzeko, eta perspektiba lantzeko, eta tamaina lantzeko, aukera bikaina inolako dudarik gabe.